Elikagura zergatik itzaurrean aipatzen dut baita radikalago ipini beharko genukela. Askotan ikusten dutelako planteamendua elikadurakin oso oso distorsionatu, hau da. Nahi deten eran elikatu, ez du inporta nola ekoiztia izan da, nun ekoiztia izan da, horren atzean zer dagon, bueno, hori dana utzi alde batea, eta gero arazoa daukadanean pilula batek konponduko dit. Eta, bueno, pilula gorriak espait konpontzen, pilula berdea konponduko dit. Eta hor gelditzea eta delegatzea noski, baina ardura hartzea da begiratzea zerrari gen jaten, nola ekoitzia dagon. Nik insistitzet hemen ekologistek arrazoi izan ohi dutela, baina 20 edo 30 urte ondoren emate zaie arrazoi. Eta ekologista zen akziona adibidez urteak da, denbora da, esaten ari dela, ze kutsadura maila ditugun, bai kosmetikoetan, bai elikagaietan, azkena izan da frutena, ez? Frutena eta barazkiena. Eta lasai asko jaten dugu hori, eta ez geha kontuatzen salda koktel kimiko baten erdian bizi gehala. Orduan, gero, gaitza ikustean maldizio bat bezala, zenbat hipotiroidismo, zenbat gaitz alergia, zenbat gaitz autoimune dagoen, eta inork ez pentsatzea hori bizi estiloa eta elikadura dela hain zuzen, bueno, ba, niretzat, ez bada bertakoa, ez bada garaikoa, ez badaukagu horren jabetza, gaizki, eh? Eta ez da espero behar, hori ez bada zaintzen, zende balarra konponduko digunik. Nik askori esan diet, nik ez dizu lagunduko, ez badezu jateko eran benetan garrantzia ikusi, horren garrantzia ezin badezu ikusi. Eta urtez urte geota diru gutxiago gastatzen badegu jaten, ba ez du balio. Ta neri ez di balio gero zumu berdiak edateak, detox bat egiteak, gero toxea baldimanoa berriro.